FIARE nazioarteko banku etiko eta solidarioaren proiektua da. 2003az geroztik 100 euskal erakunde sozial baino gehiagoren babesa jaso du eta urteekin Euskal Herrian banku jarduera etikoa deritzona zabaltzea lortu dute. Dena den, FIARE ez da ohiko banketxe bat, helburua ez baita dirua irabaztea. Hala esan digu Juan Gabiri FIAReko garapenerako zuzendariak Bilboko Alde Zaharrean duten egoitzan. FIARE proiektua batez ere da pertsonei eta erakundei aukera bat emotea euren diruarekin euren baloreak bultzatzeko bidezko merkataritzan, nazioarteko orankidetzan, edo bazterkeriaren aurkako proiektuak, kultura proiektuak eta halakoek. Helburuen artean ez da dirua irabaztea. Dirua irabaztea da, bestela desagertzen da, baina irabazten dirua ez da banatzen, ez dira dibidendoak ordaintzen, dirua erabiltzen da bakarrik proiektuan inbertitzeko eta proiektua sendotzeko eta aurrera atatzeko. Ohiko bankuentzat dirua itsua dela kritikatzen du Gabirik. Haren ustez, dirua baino gehiago, dirua zertarako erabiltzen den da funtseskoa. Ez dute galdetzen, zer motako mundua, zer motako gizartea, zer motako ekonomia sortu nahi duzun zure diruarekin. Galdera bakarra finantziarioa dela. Hau da, posible da zu dirua bueltatzea, ala ez posible bada niri berdin zait zer egingo duzu diruarekin. Eta banketxe etikoa guztiz kontrakoa esaten da. Hau da, lehenengo eta behin zertarako. Beste motako gizartea bultzatzekoa bat da, gure apostua izan behar da proiektu hori aurrera ateratzea. 2003 arte zituzten FIARE fundazioa sortzeko oinarrizko urratsak eman. 2005ean Italiako Banka Popolare erakundearen laguntza jaso zuen eta egun erakundearen bezero gisa egiten dute lan. Horra izan nahi du, banketxe batek dela batzeien, bermatzen egiten den guztia banketxe baten barruan egiten dela. Era askoko bezeroak ditu FIARek. Gabiriren esanetan, ohiko banketxeetakoak ez diren bezeroak dira gehienak. Gitxi gora bera 100 dira erakundeak. Erakunde publiko batzuk, fundazioak, elkarteak, enpresaren bat, kooperatibak, eta gero, 180 pertsonak dira, baina pertsona nahiko bereziak. Ekologia mundutik datozenak, energia mundutik datozenak, ez dakit aisialdi taldetik datozenak. FIARek oraingoz ezin ditu ohiko banketxe batek egiten dituen eragiketa guztiak egin. Maileguak eman eta dirua aurrezteko ezarpenak onartzen ditu, baina bezeroak baldintza bereziak bete behar ditu. Sinatu behar da beste banketxetan sinatzen ez diren gauza bi. Alde batetik, zer gure duzuzuk guk zuen diruarekin egiten. Eta gero sinatzen da gure kodigo etikoa. Hau da, bezeroak esaten du, nik kodigo honekin ados dago, eta gainera nahi dut nire dirua kodigo honekin inbertitzea. Eta, zin egiten dut, ipintzen duten dirua ez dala lortu kodigo horren kontra. Helburu sozialak dituzten proiektuak lehentasuna badute ere, etxe bizitzak erosteko diru laguntzak ere ematen dituzte, beti ere baldintza jakin batzuetan. Bazkide izatea, gitxienez, aurreko 6 hilabetetan. Etxe bizitza izan behar da lehenengoa eta bakarra. Erosten den etxe bizitzaren prezioa izan alda gehienez hiri horretan bataz bestekoa. Hortik, bera. Nazioarteko finantza krisiaren garaian ere FIARek aurrera egitea lortu du. Orain 2011 urterako Europa osoan lan egin ahal izango duen kreditu kooperatiba sortzea dute helburu. Dena den, ez da hori aurrera begira duten erronka bakarra. Lehenengoa da proiektua edatzea. Bigarren helburua litzateke martxan jarri probatan kontu korrenteak. Aurten egingo dugu proba hori erakundekin. Ondo ateratzen bada, datorren urtera begira, pertsonak, eukiko dute pertsonek aukera eurek ere eskatzeko kontu korrentea.